esateko aurten San Joseko. Freskurarik ez dute eman arratseko, baina aukera ona dugu jostatzeko. Mundua berriz piztu dela ospatzeko. Uztaiak 7 egun handia, bihurtzeko handiago. Harresiazpitik etorri gara, inoiz baino alaiago. Zuen artean disfrutatzea, helburutan lehena dago. Dena ez baita soilik txaranga, musika edota trago. Itzkora pilota grin, zuek txalo egin, itzkora pilota grin, gora gu eta San Fermin. Pentsatitanik jo zuen glaziar hori dela katedrala. Tagu aulkiei eusten gaudela, itxasoa igo ala. Pentsa parean mikroen ordez izozki bat daukadala. Beste inora bidaiatzeko burua da mundiala. Beraz San Jose plazan beroak kiskaltzear gabiltzala. Kanta dezagun gu Antartidan, baldin bageunde bezala. Txosnak, barrakak, zezen suzkoa, ronda eskatuta sakelak sustoa. Angota hemengo ongi etorri, gozazazula zurita gorri, dakarrenera, pausoen zuzenta errenera. Munduko festa ederrenera. Altxa berriz Lauro, favorez. Laurotzako gai bat jarriko dizuet. Ez da normala izaten horako saiotan, baina zuek lago baduzu Iruñarekin eta Iruñerriarekin lotura handia. Nahiz eta bakoitzak bere modura sentituko du. Dena den, ados egongo zarete, txupinazioaren aurreko egunetan, txupinazo osteko 8 egunetan Iruñan biziren giroak ere berezirik baduela, bai aurretik, bai ostiak. Jakin nahiko nuke, zuetako bakoitzak nola bizi dituen San Fermin jaien hasierako inguruko orduak, lehenengo egunak. Alde zarrean furgonak janda edana banatzen, ofizinistak esaten dena doa ala bukatzen. Ta zuek berriz galtza zurita, zapi gorriak plantxatzen, oso gustora egoten naiz ni, zuei begira flipatzen. San Ferminak ditugunez, anitzak ta
Hortxe goten naiz gorenak, eta goraino igota, armairutako gauzak atera, ta probatzen dut arropa. Azken aldian, senyora baten gixan dabil sarai, eguna probesten dut da, gauez ez naiz eusteko gai. Baina egunik gustokoena niretzat zazpia da hain, erlijioa ez dut gustoko, baina prozesioa bai. Lo, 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 kantatzen dut, peina baten teorema, suziria noiz piztuko, mantxo joaten da orena, maitasuna dut gorroto beste, naiz hiru indar ohikoena, San Ferminekin baitut munduko erlazio toxikoena. Gosaltzeko prestatzea magrak eta tomatea, lagunekin elkartuta pilotara joatea, australiarrak editatzea, frantses batek ez jatea, ez pentsa gauza erresa denik, PTV-a izatea. Gosaria antolatu, albada giro sanoan, nire lagun urkoenak ditudalarik ondoan. Zerbeza batek ze indar duen edukitzeko gogoan, aurreko egunak pasatzen dira, naita nahi ez poteoan. Jaiak bizi ditut maite ditudanekin gertutik, ara ona joaten gara antolatu gabetutik, baina beroa datorrenean ezin naiz mantendu zutik, kantatu ere eginen nuke iturriaren barrutik. Minjekilta Mr. Hyde naiz, alaia bezain goibela, batzuetan daskatasun eta bestetan kordela. Zazpian sarri pentsatu izan dut, latzat desfasan nibela, ta 15 iritsi orduko pena bukatu direla. Altxa saioa eta sustrai, ofizio bati nikiteko favorez.
EAeko selektibitate azterketak egin dituzuen bi ikasle euskaldun zarete. Gaztelanian lortutako nota baxuaren erruz, ezingo dituzue, nahi dituzuen ikasketak burutu Euskal Herriko Unibertsitatea. Azken aldian egindanago dudata zauri almazen. Horrexegatik esaten dizut protesta egitera goazen. Batzuk ez dute hizkuntza ikasten, ez dute deus estudiatzen. Baina justizia ohituta dago, euskaldunok kateatzen. Haien zeroak ez du kontatzen, zer da hori gero txantxat. Beste guztion geroan sortu egin duena triskantza. Hemen justizia Andrea sustrai itxua omen da antza. Eta gainera alde bererantz lerratu ohi du balantza. Ta bitartean guri ezaldigu zorteak eman bizkarri. Espainiak josi dauzkagu ezin sorturik liskarri. Eurenak ondo baloratzeko, ez lortzeko nota txarri. Azterketa bat sortuko dute eurentzat bakarri. Hiru eredu linguistikota jaurlaritza pipak jaten. Azterketaren berarizkoa baietz alakoren baten. Tanik ordea bipenko dauzkat da 3,4 maten. Eta zer egin ote nezake kontatu ez diezadate. Barkatu baina arraposturik ez duzu izango nigan. Nero ni ere geratu bainaiz soka gainean dilindan. Erdaldunari alfombra gorri bat jartzen zaio segidan. Eta euskaraz nahi duenari deitzen diote taliban. Alfombran gorri azpiko hautsa baita euskera benetan. Ta talibanak deitzen gaituzte soilik geurean hizketan. Gainera gero ume horiek nor diren pentsatuketan. Kexa ipiniko dutenak gero udal oposaketetan. Bai kasu honek beste
askori zabaltzen die atea, begien bistan uzten dulako gure prekarietatea. Lehendik zapaltzen zaituen horrek jo izanak atakea, hori ez alda notak emanez eta nota ematea. Baina goikoak direnez gero kontra esanen lemazain, ikusten dira dena ondo dago esaten haien leman zain. Ene zer dugun azterketa hau azal uerretan orbain, injustua zen lehenago eta diskriminatzailea orain. Saioarekin segitzea, favorez, Torri, Sarai eta Bituri. Euskal selekzioen ofizialtasunaren aldeko militantiak zarete. Gizonezkoen futbol mundiala jokatzen ari den honetan, Euskal selekzioak ez du jokatzeko aukerarik. Mundiala gure herrian nola bizitzen ari garen komentatzen ari zarete. Quiero un aplauso para Simón antes de que siga. Fuerte aplauso para Simón. Selekzioak daude ehunda mila guztira, baina inguruari begiratu diot dira. Kamisetan euskaraz leloa, bai baina tira, erdizkuduan denak mugikorrari begira, erdizkuduan denak mugikorrari begira. Naizta batzuk dabiltzan futbolaren erreketan, nien haute izango beraiekin horietan. Baloi bat ez dagonez kasu ontan begietan, garaia dugu eta segitu San Ferminetan, garaia dugu eta jarraitu San Ferminetan. Espainiak jokatuzun eta eragin itzela, atzo ikusitakoa ez dut ahaztuko bela. Kuadrillak Espainiako banderarekin horrela, pentsatu nahi genuke denak hiriak zirela, pentsatu nahi genuke denak hiriak zirela.
Euskal selekzio bat berak nahiko lukela, baina soilik gizonek betetzean erregela. Ez alduzue uste ein baten ergela dela, ez alduzue uste ein baten ergela dela. Noski ergela dela, baina zein bordatu ara. Gol bat ospatzekotan guztiak batzen bagara. Guk nahiko argi dugu manifazein asanblada. Mundiala izatez gauza politikoa da. Mundiala izatez gauza politikoa da. Politikoa da bai, eta berez horregatik. Honetan jarraitzeak ez dagoen ez beharrik. Utzi dezagun gaia, esan nahi dizut argatik. Jarraitu nahi dudala kanpo kaiola hortatik. Jarraitu nahi dudala kanpo kaiola hortatik. Zatoz favorez, sustrai. Sustrai, uda iristearen gogo handia zenuen, akituta iritsi zara oporretan. Uztailaren 7 da, eta ez duzu deskonektatzea lortu. Baina lanerako arra berriro ere aktibatu zaizu eta berriz ere martxan jartzeko beharra sentitu duzu. Uda iristearen gogo handia zuen Sustraik, akituta iritsi da oporretara. Uztailaren 7 da eta ez du deskonektatzea lortu. Halare lanerako arra berriz ere aktibatu zaio eta berriz ere martxan jartzeko beharra sentitu du. Oporretara iritsi naizen arren estua asunean. Jada endorfinak dauzkat soinean, kafeinak garunean. Arbat dut deika asteko lan jardunean. Mamu guztiak agertzen dira, gelditzen garen unean. Baina horri buelta eman nahi diot, ez dakit nola atik. Ibili izan naiz Pirineotan,
irten naiz tabernetatik, alare ez dut deskonektatzen, ta ez galdetu zergatik. Egun bat ongi, bi egun tira, gero zer egin ez dakit. Ta horregatik estutzen zaizkit bularra eta arnasa. Sinistuaren oporraldia izan leikela klimaksa. Nola pasatu oporraldi bat, atsedena nola pasa, nere burua produzitzeko, ez baldin banaiz kapaza. Kontuak kontu lanean hasi behar dut astea azkenean. Naiz da betiko lankide pelmak eduki aldamenean. Naiz da berriro nagusi jaunak hartuko nauen menean. Guztia dago bere lekuan, lanean nagoenean. Zatozte bikimita saioa, favorez. Hogeita 10 urteren bueltan zabiltzaten bi laguntzarete. Atzo, hilaren 6an, zerbait hartzen ari zinetela, kamiseta laranjadun talde handi bat ikusi zenuten Iruñean sartzen. Euskal Abenturako ziokitarrak ziren. Euskal Herria zeharkatuko dute gazte horiek oinez hilabete batean zehar. Zertan zebiltzan galdetu eta ekimena esplikatu zizuetenean zure bioi, inbidiaz beteta gelditu zineten. Motxila soinean da badatoz tenplura, txispun entzun behar den lehen momentura, ikusi dezaten hau gertutik gustura, hau da benetako euskara abentura. Biak elkartu gara txoznaren parean, naiz ta gustora gauden, hola gaudenean. 50 gazte batu aztaldean, ez egon holakorik gazte ginenean. Orain egin dugu bada aski epe, has zaitezen ibiltzen ta burua
ia hilabete. Kaleak daudelako jendeaz betetak, izerditan paretak ta ere kopetak. Gauza bat esango dut, ez dira nire metak, gaur gustura daude bai bihar agujetak. Gaur bihar eta etzi ze bukle, hobe hemen ibiltzea zulota itute. Kamiseta laranjaz baitatoz antu uste, tan naranjitoekin nahastu dituzte. Nahastu dituzte eta horra hor dagoa, gazte bat zuaitzera nahiko larri doa. Ardoa, sagardoa eta garagardoa, enbidia pasatzeko hartza zutragoa. Hogeita hamar gazte zelako ezena, eta hemen orok doka alkoholan eztena. Ai adibide gisa San Fermin dazkena, ikasi egingo dute egin behar eztena. Motxila bat soinean irria dakarte, ta gure enbidia utziaz aparte. Pentsatu dezagunta eginez atake, guk olako txango bat egin genezake. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen hirugarren belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.
Zatoz, Sarai, favorez. Atzeko kantatuko diozu ariketa honetan. Sarai, Braulia zara. Iruñeko erraldoirik famatuena esango nuke. Kale zabiltza mundu guztiari goitik dira. Ederra da duzun ikusmira. Egunero kilometro mordoska bat egiten dituzu hirian barra eta gauza asko ikusteko baizara. Zer danan ikusi dituzu zure atzeko hiru hauek? Ume batekin jai egitea ez da erresa izaten. Sustrai ikusi dut albezala, kalean erdian aurten. Bere aurrekin festan zebilen pixkat gozatu zezaten, ta buelta ematen zuten unean, kainei tragoa ematen. Kainarik gabe zaila delako kentzen atzoko itxua. Aiton amonek zure atzetik sortzen didate izua. Ta hain bazara graziosata, hain bazara jakintxua. Zer dela eta ez duzu jartzen, haurtzaindegi zerbitzua. Alde zaharraz pixkat nekatu izan naizenez tarteka. Iruñerria dena ikusten dut oso altua naiz eta rotxapeara begiratu dut nire buelta eta buelta. Eta bilori han ikusi dut ikasten oposaketa. Ikasten nabil eta festa da, gaur egunean kaltea. Zentratu egin naiz ta ala nabil, zer nahi duzu esatean. Hobe zenuke alden enean, zorte pixkat ematea. Duela ez asko beso batean, lotu nizun txupetea. Badakizue prozesioa hain justu zazpian dela. Eta saioa furian zegoen, egin ostean gau bela. Bi Marianito eskudan eta dantza eginez horrela. Mundu guztiari esaten justo egun librea zuela. Guri
Marian nengoen eta muturra Marianitotan berotu, San Ferminetan Irungarrasi ta Arlauzetan errotu, ordea gero korrika joan naiz, enau inork estu lotu, kontentu egon naiteke eta ez banaute atxilotu. Zatozte favorez, Sarai eta Sustrai. Elkarren ondoan eta elkarrengatik urrun bizi zarete zuek biok. Beti izan da horrela eta horrela izango denaren itxura du. Zu Sarai gogoa izango zara. Zu Sustrai berriz nagia. Persona beraren barnean bizi zarete zuek biok. Eta persona horrek lan egun normal bat dauka horretik. Oraintxe bertan, ohean dago. Nolakoak izaten dira egun normal batean zuen arteko elkarrizketak? Eguna argitzea dakarren erronka, da beti lotu izan nauen erdisoka. Altxatu zaitez azkar ohean ez bota, aukerez betetako egun bat dator da. Burkoak masakea, izarek fereka, oin puntak fresko eta izerdizko peta. Eldu edredoiari eta eman buelta, gero ere lana hor egongo da eta. Egin behar ez dena hain justu hori da, beraz joan saltoan sukalde erdira, eta kafetxo goxo bat prestatu dira, eta hartu ezazu leihotik begira. Zu baizu astonauta, zu satelitea, uste duzu zarela, beti elitea, baina frigoa utxik daukazu maitea, ez alduzu obea, amets egitea. Baina ametsa luzatu liteke betiko, eta lanera joan behar duzu tinko. Gaur lanean primeran baitzara hariko, zure jefeak ere ez du sinetxiko. Jefea ez dago ohituta, alferrak mantentzen, beraz jarraitu lotan, ametsak aletzen. Telefonoak jodu, jefea da ezen, baina aspaldi ez zizun beste
dugutan, korapioa eginda, zaude puntaz puntan, gaua pasatzen duzu, ezin lokartuta, eta eguna berriz ezin esnatuta. Orain tokatzen dena arratsaldea da, eta biziko duzu berdatik berdara, lan denak bukatuta gero behar bada, pixkat paseatzera aterako zara. Paseoari ez diot esan behar amen, gorputzari egin dio eta oheak men, txaranga bat entzuten dut jotzen nabarmen, baina ez dakit kalean ala buruan den. Irten zaitez kalera, ez geratu hemen, beti mugimenduan baitzaude ondoen, eta gaur eman duen kakaren ondoren, bihar ean agia isildu egiten den. Naizta bialdu nahi nauzun berriz pikutara, entzun ezazun ere azken bihozkada, gaueko 10 terdiak heldu dira jada, lora zepan bat hartu ta berriz lotara. Saioa zetoz favorez. Iruñarekin oso lotua dagoen Hemingway idazle famatuak esan zuen, 2 urte behar dira hitz egiten ikasteko eta 60 isilik egoten jakiteko. Zure ustez, nork ikasi beharko luke isilik egoten? Norbera zer da inkognita bat, ez dago egotik salbu, geure burua hitz gogorretan, sarri askotan dugu saldu, nor isilduta zeinek hitz egin, danor popatik bialdu, banoizean behin aldela edo nor, geure buruak apaldu, ahoak itxi behar baitira, eta belarriak zabaldu. Baina dena ez da erlatibismo,
distantziako histori, ez lerratzea bailitzateke, sortzailearen ilobi, gaur zuzenago zehaztu behar, pertsonaje bat edo bi, ahoa mutu nor legokeen, pentsatu behar dut ongi, hitz egin eta parekoren bat, zapaldu nahi duen hori. Baina aholkuak emate hori, ez da gero gabakoa. Zuek neurtu, zuek aztertu, norberak daukagakoa. Entzun ulertu eta asmatu, naiz ez dugun modakoa, zeren Hemingwain funtsean norzen, badangiri alo alakoa, misoginoa, alkoholikoa, ta bost ark esandakoa. Eskerrik asko saioa. Zatozte Bittori eta Sustrai favorez. Sustrai, bilbotarra zara. Iruñera lanera etorri beharra zenuen gaur, eta Bilbo-Iruña bidai hori egiteko BlaBlaCar aplikazioa sartu zenuen, gastuak murrizteko asmoz. Bittori Bilbon bizi den iruindarra da. Bera orain arte lanean egonda eta zure auzoan igo da zuriz jantzita. Urduri dago zeharo, ez zaitu pakean uste. Naiz da traje txuria, ez den itxusia, ta ez zaizun geratzen, alako kursia, etzazu hitzik egin, festei buruzia, oraindik urrun dago aste nagusia, oraindik urrun dago aste nagusia. Kotxean nauzun, sarritan okupa, adiskide ona naiz, ezin duzu buka, lasai zuren bidia, ez da zure kulpa, bakarrik bertakok sentitzen duguta, bakarrik bertakok sentitzen duguta. Bada festa hobeki, sentitzeko helburuz isildu behar zenuke, gaur nere aburuz, Iruña ez da aldatu mendez eta munduz, hitz egingo aldugu, atletiki buruz, hitz egingo aldugu, atletiki buruz. Ez
dugu hitz egingo nahi ez dudalako, erakutsi nahi dizut egiten dut planto, zuriz jantzita nator polita galako, oean etxean oe bat dut, nahi duzunerako, etxean oe bat dut, nahi duzunerako. Oe bat naukazula, nahi dudanerako, baina lasai gaur ez naiz, bertatik pasako. Naiz eta San Ferminak guk hartu aintzako, auzo bateko jaiak dira guretzako, auzo bateko jaiak dira guretzako. Nahiko igualak gara, egin memoria, Iruña eta Bilbo, hain da nabaria, entzun zazu esango dudan esaldia, atletik ere baita zurita gorria, atletik ere baita zurita gorria. Naiz eta hasi zaren, egiak esanez, kontu guztiak ala, ez dira tamanez, diferentzia handi bat baitago aindanez. Ni lehoizalea naiz, zezen zalea ez, ni lehoizalea naiz, zezen zalea ez. Esan duzunak pixka, harritu egin nau, guztia ez da zezen, torero eta uau, bermutata gau pasa, egun ta ere gau, probatu ez duenak ez daki zer den hau, probatu ez duenak ez daki zer den hau. Zatozte saioa eta zarai nago ere. Zuen biok bi eliteko pilotak izarete. Aurpegi oso ezagunak jenden. Elkarrekin bazkaldu eta arratsalde pasa egin duzue lasriaz. Kontzertu jenditzu batean sartu ala ez da badira izan.
bertan zehar, motz edo pasartean aukeratu behar. Kontzertura joatea ona da tarteka, baina nik luzatuko nuke berriketa. Labriten geratzea ez da txarra meta, hemen barra librea badaukagu eta. Labriten aspertzen naiz esaten dut zuzen, gurutzeetan hori zaitetan gurutzen, total sartu gaitezke parranda zukutzen, ziurk inork ez gaitu gero ezagutzen. Maitian nilaso naiz, ez nabil aparte, Iruñean aldare batean daukade, plazak beraz ez nau motibatzen bade, txosnagunean denek ezagutzen naute. Ezagutzen zaituzte eta egoak darrai, estatua bat daukazu famatu zara hain, ba festan elikatu zer horri mintzagai, aldela ez darria eta paparra ere bai. Paparra puztuko dut orain parez pare, ta kaleko kontzertu on batean gaude, bertan geratzekotan zalantzarik gabe, baina justo ondoan bertsolariak gaude. Ondora begiratu beharran derrigor, ta hortxe dago sustrai munduaren zigor, baina don nadie bat da du zintzurra idor, ez zaiteak kezkatu oiek ez dira inor. Kolina horrek ditu horren beste truko, isiltzea ez dugu hain errez lortuko, nire ustez egin behar diogu jakuko, gaurko gaua ez dugu errematatuko. Zatoz bikirin. Puntu batzuk jarriko ezkizut erantzuteko, bai? Toki berri batean zabiltza kantari, Zuzen goxo
Ezagun altzenuen zuk enparantza hau. Naiz ta hemen ez botan parrandan mila gau. Gaur eder dago eta nik diot guau. Betiko bihotzean ziur gordeko nau. Aurten ere Iruñan jendetza bildu da. Ta eduki behar da argatik ardura, festa hau zabaltzeko hemendik mundura. Ongi pasatzea dugu denok gure eskura. Nola hasi da bada zure San Fermina. Oposaketak ditut ta argatik mina. Huerga ez egitea ez denez harina. Bilatu beharko dut nik barruko grina. Oraindik 7 egun dituzu aurretik. Ea askatzen naizen apunteetatik, eta ibiltzen naizen pixka bat kaletik, lagunekin dantzatzen edozein plazatik. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.